Hasi da liga anaitasunarentzat. Legazpin izan zuten ligako lehenengo partidua Ilintxa taldearen aurka, denboraldi aurre luze baten ondoren. Uztailean hasi ziren entrenatzen anaitasunako jokalariak, eta abuztuaren batean izan zuten denboraldi aurreko lehenengo partidua. Txarloian Realaren aurka jokatu zuten eta normala denez Realak erraz irabazi zuen, 6-5 hain zuzen. Ondoren, 3. mailako Elgoibar taldearen aurka jokatu zuten Mintxetan, eta bana egin zuen anaitasunak 3. mailako talde baten aurka. Zarauzko Asti futbol zelaian anaitasunak 2 eta 3 irabazi zion 3. mailatik ohorezko mailara jaitsi berria den Zarautz taldeari. Ondoren, Andramari bezperan Javier Sagarzazuren oroimenezko saria jokatu zuen anaitasunak Lagunonak taldearen aurka. 3. mailako beste talde baten aurka, Usna berdindu zuen anaitasunak, eta gero penaltiak jaurti zituzten, eta penaltiek anaitasunaren alde erabaki zuten emaitza. Beraz, 2009ko Javier Sagarzazuren oroimenezko saria anaitasunak irabazi zuen. Denboraldi aurreko beste partiduetako bat etxean Eibar Urko taldearen aurka jokatu zuen. Ohorezko nazional mailan jokatzen duen juvenilen taldea da, eta eibartarrek 6-2 irabazi zuten. Emaitza hau ikusita, hizketaldi luze eta gogo eta sakon bat egin zuen taldeak. Badirudi eragina izan zuela, hortik aurrerako partidu guztiak irabazi egin baitzituen anaitasunak. Iriazabalen 1-3 irabazi zuten Azkoitiarrek, Zumaian ere 1-2 irabazi zuten, eta Zumarragako Urola taldeak antolatutako triangularra ere anaitasunak irabazi zuen. Ordiziari 4-0 irabazi eta Urolarekin Usna berdindu ondoren. Orain liga hasi da eta anaitasunaren benetako gaitasuna neurtzeko ordua iritsi da. Ligako lehendabiziko partidua Legazpin jokatu zuten Azkoitiarrek iragan larunbatean Ilintxa taldearen aurka. 11 jokalari hauekin zelairatu zen anaitasuna partiduaren hasieran. Eneko Aizpuru, Unai Etxeberria, Jokin Zudupe Egurrola, Ibon Larrar Tomao, Borja Arrotxa, Xavier Artetxe, Ander Otaino, Jakes Lopetegi, Iban Aranbarri, Jon Zabala eta Iraitz Korta. Etzen partidu hona izan, Azkoitiarrek gehiago eta hobeto egiten badakite, baina larunbatean ez zuten asmatu daukaten onena ateratzen. Hala ere, lehen zatiko 33. minutuan, anaitasuna aurreratu zen markagailuan. Iraitz Kortari penalti egin zioten, irudietan ikus dezakegunez penalti garbia izan zen. Xavier Artetxek jaurti eta sartu zuen penaltia anaitasunari 6-1 emanaz. No nos toca a nosotros, y le ha tocado a tu padre. ¿Y a mí? Venga, Miquel. Venga, Miquel. Venga, por sí. Bigarren zatia hasi eta laster Legazpiarrek Enekoren atea zulatzea lortu zuten, banako berdinketa ezarriz.
Venga, Pochi. Bueno, la coge. Pega ahora. Encima. Sigue. Bigarren zatia aurrera zioan, bazirudien Azkoitiarrak Ilintxakoen aldetik gol bat jaso ondoren beste bizitasun eta irrika batekin ari zirela jokatzen. Eta horrek bere eragina izan zuen. Bigarren zatiko 36. minutuan, juveniletatik igo berria den Joritz Mendizabal gazteak gola sartzea lortu zuen. Pues echa el balón fuera, cojones, echa el balón fuera, que están los dos en el suelo. Educación. Azkenean, 1-2 irabazi zuen Anaitasunak Legazpin. Denboraldia garaipen batekin hastea garrantzitsua da, eta horretaz gain etxetik kanpora 3 puntu eskuratu zituen Anaitasunak. Pablo Turrias, Anaitasunaren entrenatzailearekin hitz egin genuen partiduaren bukaeran. Honela laburbildu zigun Anaitasunak denboraldi aurrean egindako lana. Nahiko goizu hasi ginean, 21 uztailaren 21ean, eta, hombre, behintzat luzia egin da, ez? Baina nik uste fizikamente asko sobetu du, ekipoa ni ere berrian nintzen, eta ezagutzeko ondo etorri zait, ez? Eta nik uste, nahiko ondo jundala, eta aprobetxatzen dugu pixkat dinamika hori. Denboraldi aurre luze horretan zehar, jokalariak ezagutzeko aukera izan du Turrias entrenatzaileak eta gustora aurkitzen da taldearekin. Hombre, gauzai niretzat gustokoena izan da entrenatzen kriston jarrera ikusiet, danetan. Penagarria izan da 28 jokalari ginean eta 3 jokalari lauei baja ematia, ez? Horia futbole gorrena eta jundin behar dia zediuta jundia beste ekipo batea eta hori izan da gorrena niretzat, ez? Baina bestela jarrera aldetik eta oso pozik nago, niretzat ere mai berri bada. Eta, oso askoitzin benetan jokalarekin eta bai diretiban, super gustora nago. Turriasek aitortzen du Ilintxaren aurkako partidua etzela ona izan, eta honena lortutako emaitza izan zela. Partiduk onena izan da emaitza, benetan. Ez da egitez, gea komodoak egon kanpo futbolean, belar artifiziala zarra eta oso gaizki biligea, zait bat ere guztau. Eta partida hauetan importantena da irabaztia, ez? Irabazi dugu igual sufrimendu gehiagokin, eta urrengo partiduan gainean etxean hobetzen dugu. Urrengo
Partidua etxean izango da Zumaiako taldearen aurka. Anaitasunak denboraldi hontan etxean jokatuko duen lehenengoa. Zuzendaritza batzordeak zale guztiei dei egiten die larunbatean Txerloiera Anaitasuna animatzera joan daitezen.